gitarra hartu eta doinuari bat-batean asmatutako letra gehitzen zion. Hasiera zaila izan zuen arren 2008an artistaren bizitza aldatu zen. Operación Triunfora sartu eta egun batetik bestera ezaguna zen. Sinapsis diskoa kaleratu zuen eta bestiek penintxula osoa zeharkatu zuten. 2023an orakulo lanak abeslariaren sentimendu guztiak plazaratzen ditu. Gaur Maialen Gurbindorekin, txika sobresaltorekin solasten dugu. Kaixo, Maialen, zer moduz? Oso, ongi! Bueno, Maialen, 14-15 urtekin hasi zinen ja konposatzen. Beti ikusi duzu zure burua abeslari bezala? Bai, txikitatik, ez dakit zergatik, eta niretzako ez da, wow, nire ametsa, baina bai, beti gustatu izan zait, gero joan nintzen musika eskolara, eta bai, ez dakit zergatik, baina bai. Eta pentsatzen dut hasierak ez direla errazak, eta uste dut horretaz hitz egiten duela La Estrella Bestiak, ezta? Bai, txikia zarenean uste duzu dena posible dela, ikusten duzu beste emakumeen diskako kontzertuak eta pentsatzen duzu nik ere. Baina batean saiatzen zara, hasten zara, sartzen zara munduan, eta ikusten duzu nola ez da erreza, esaten dizute, ikasi zerbait ez dakize, eta hor bai ematen duzu. Guztiz irekitzen zara bertan. Beldurrez, hasiera zailez hitz egiten duzu, zer gai lantzen ditu diska horrek? Ez dakit, justo urte terdi horretan, ni joan nintzen Operación Triunfora eta batean atera ginen, zegoen pandemia, orduan sentitu nuen nire etxea galdu nuela. Orduan niretzako diska hau da etxe horren, ez dakit, bilaketa. Eta Operación Triunfotik atera zinenean nola aldatu zen zure bizitza, zure egunerokoa? Nire egunerokoa normal, enintzen lanera joan behar, ni egiten nuen lan jantoki batean, eta batean nire egun osoa zen musikarako, idazteko, elkarrizketak egiteko, orduan poz handia, gainera batean hartu genuen furgoneta eta joan ginen banda guztia jotzera, nire lagunak, eta hori zen nire ametsa. Ni joaten nintzen bakarrik gitarrarekin ezin nuelako ordaindu. Eta batean nire bandarekin joatea jiran izan zen superpolita. Baina bestea dena bastante normal. Baina egun batetik bestera ezaguna zara. Nola bizi duzu momentu hori? Ez naiz inoiz sentitu super ezaguna. Niretzat da arraro eta badakit dagoela jendea pentsatzen duenan plan esta cosa de se le ha subido, ez dakiz eta zu ez duzu deus egin. Besteak igual ikusten zaituzte desberdin, baina ni ez dut nire burua inoiz desberdin ikusi eta egin dut berdina nire txakurrarekin eta nire gauzekin orduan. Batean norbait kaletik erraten dizu, hala, Maialen, zure musika maite dut eta super pozik, baina ezer txarra ez desberdina niretzako. Jende berdinarekin jarraitzen duzu, familiarekin, txakurrarekin, bai, ez da? Bai, orain ditut 2 txakur gainera, eta dena normal, igual nire kuadrilla ez dut hainbeste ikusten, eta bai, faltan ditut, edo hemen Iruñan beste lagun batzuk, baina, beste batzuk ere ditut Madrilen, egiara ere festako, ez dakize de fotokol eta gauzaiek ez ditudala oso gustoko. Dena errespetatzen dute eta oso guai, baina nien naiz eroso sentitzen, orduan normal. Eta familiarekin hori gaur gero joanen naiz nire amona ikustera, gaixua gainera dago pixka bat, non dago orain, agobiatu egiten da. Orduan orain joango naiz nire amona ikustera. Gauza horiek bai, pixka bat, faltan somatzen dituzu baina.
Baina etortzen zara, Nafarroara, Iruñera, etortzen zara normalean edo Madrilen geratzen zara? Bai, askotan zen ere banda, hori nire lagunak hemen bizi dira, hemenen saiatzen dugu, orduan askotan etortzen naiz, txakurrak gurasoekin uzten ditut, eta joaten gara kontzertuak egitera, horrela. Baina, karo, gero Madrilen ere lanpetuta nago, orduan kostatzen zait etortzea deus egitera. Gustatuko litzaizuko lehen egiten zenuen zerbait egitea, edo faltan botatzen duzu, igual ez dakite, mendiak edo Iruñeko giroa ez dakit, zerbait? Bai, justo bi gauza horiek pilo bat, mendiak eta giroa, en plan, Nabarrerian ere kuadriarekin lurrean eserita garagardoarekin lasai-lasai, eta gero botatzen ditut faltan aurrak, ze egin nuen lan urte askoz aurrekin. Orduan hori bai somatzen dut, ematen zidatela, ez dakit erlazio bat errealitatearekin, ez dakit zer den, baina hori bai. Kosta egiten zaizu orduan errealitatera hurbiltzea edo? Bai, ze azkenean ez daukazu horrelako rutina bat, batean inguratzen zaren jendea da ere pixkat farandulakoa, eta uste dut jakin behar dela hori ez dela gehiengoaren errealitatea. Eta uste dut oso beharrezkoa dela kontziente izatea, dagoela jende pilo bat goizeko 5 altxatzen eta fabrikan sartuta edo zein gauzan sartuta. Nire familia bera eta nik bera Operación Triunfora joan baino lehen. Eta orain, errealitateaz solasten gabiltza, bala abesti hori atera duzuna orain, virtual bat da, bideo abesti, zer da? Zer da lortu nahi duzuna honekin? Ez errez, da etxean sortzen den zerbait, ez da nire etxetik atera, egin dut Bruno Alvesekin, eta eske ez da deus, diskoaren inguruan lanean zaudenean, produkzioa, sare sozialak, azkenean egiten duzu denetarik musika ezik, dena. Orduan oso beharrezkoa da niretzat estres momentu horietan musika egitea. Orduan nik entxupatzen nuen dena eta hasten nintzen improvisatzen. Eta besti horiek, deitzen diet retal, ze dira super txikiak, ez dute estribillorik, dira super arraroak. Sartzen nituen opari bezala, pre-save link horietan, opari bezala jendearentzako. Eta orain nahi izan dugu atera eta nahi izan dugu zelofan hori, abestiak inguratzen duten hori, bideoak izatea o estetika izatea ez. Egin genuen, joan ginen bazkaltzera, Xabi Anso, Santiago Ikoetxea eta ni terran genuen, a ver, ¿qué hacemos? Voy a poner super guapa, jo, a ver posible duzun. Eta egin genuen, hau baina da, niretzako. Eta dantzatzea ez, mugitzea, hori da igual pixkat helburua? Bai, arraro, baina bai, eske egin dut niretzako. Eta orakuloko abesti bakoitza, taroteko karta bat da. Zergatik, mundu mistiko hori gustatzen zaizu edo? Gustatzen zait, baina ez dut gehiegi sinisten, bai eta ez. Nahiko nuke gehiago sinistea eta pila bat gustatzen zait, baina gero ere daukat buru bat bastante logika. Gustatzen zait pilo bat estetika hori. Eta aurkitu nituen kartak nire gurasoen etxean, nituen ikusten igual 18 urte nituenetik, eta hasi nintzen jokuak egiten konposatzeko momenturako. Aterako dut karta bat eta improvisatuko dut karta honen inguruan. Eta hasi nintzen horrela, eta ja bukatu genuen kartak inventatzen eta horrela. Azken aldian popera hurbildu zara, baina egia da inditik ere gertu mantentzen zarela. Non kokatzen da Maialen Gurbindo? Eske ez dut ideiarik eta uste dut, eta niretzako oso berri ona da, linea horiek ja ez direla existitzen. Joaten zarela festibatera eta daukazu igual indi purista bat, baina gero daukazu urbano, daukazu folklore, uste dut hori oso ona dela kulturarentzako eta ni hor nago, ez dakitz egiten dugun, pop da, obvio pop dela, baina hor gaude. Ez dugu deus inventatu behar, baina gustora gaude. Eta kosta egiten zaizu zure buruaz eta zure sentimendu ez hitz egitea edo normal da, ondo ateratzen da? Niretzat da supernormala, naiz superplasta.
emozioekin eta horrela, nire historia kontatzen, ez dakit, pixko bat egozentrika igual, baina ez zait kostatzen. Eta beti entzun zaitut esaten, txika sobresatok egiten duela Maialen Gurbindok abesten edo ausartzen ez dituen gai horiek lantzea, ezta? Baina orain, normaltasun osoz ikusten zaitut zure buruaz eta zure egunerokoaz hitz egiten. Bai, hemen gaudelako, baina igual, joaten naiz taberna batera eta jartzen didate zerbait gaizki eta ez dut deus esaten. O esertzen naiz horrela autobusean, esertzen da hemen norbait eta kostatzen zait erratea. Oie, utziko idazu ateratzen? Osa, gauza horiek, baina oso gaizki, super lotxatia, super. Orduan bapatean behar nuen beste pertsonai bat musika egiteko eta elkarrizketak egiteko ere. Eta superheroia bezala jantzen zara, zuretzako nor da superheroi bat, zure inguruan edo ezagutzen duzun pertsona bat? Nire ama, Marina, nire laguna, Marina Lukin, baina hori, nire ama, nire amona. Eta zergatik? Nire ama, justo egon ginen atzo hitz egiten, ze nire ama dauka kriston karakter. Eta bapatean egun bat hasi nintzen pentsatzen Eterno Nostran nola ez da nire ama haserre egongo. Bere bizitza beti egonda beste baten menpe, osea, lana txikitatik hasi zen movida bat ikasten, baina arazoak izan zituen irakasle batekin, misogino bat zelako. Azkenean nire amak hori beti egonda besteen menpe, orduan nola ez da haserre egongo eta hala ere egin ditu gauza pilo bat, orduan nire superheroia nire ama. Zuk ere gauza ugari egin dituzu eta orain podcastaz hitz egin nahi dut. Triunfitaz, nola sortzen da podcast hori? Ba, nire laguna Samantarekin hitz egiten egun batean, mamarratxadak egiten beti bezala. Eta zitzen, eski egin behar dugu podcast bat, Dani, bole! Eta horrela, eta batean bera hasi zen ez dakit nor deitzen, tengo kontaktos errantzian. Eta batean geneukan bilera bat, errantziguten baiet, eta flipatu genuen. Eta norekin egoten zarete, bertan podcastean, zein gonbidaturekin? Etorri da Carolina Iglesias, oso fan naizela, etorri dira Despistaus, Telmo Trenado, Bonbon Rage, oso guai da, ze etortzen da, uste dut ez daukagula preiritzirik, ez? Oso igual, influencer bat, superongi. O ez dakize gaian, trebea da norbait, superongi, Ibai Vegan ere etorri da, euskalduna dela, bai. Eta lagun arteko elkarrizketa bat da, ezta? Bai, gainera normalean ja ezagutzen ditugu aurretik, normalean, batzutan ez. Orduan, gainera, hasten gara hor investigatzen, haien elkarrizketak ikusten, o liburu bat idatzi baldin badute irakurtzen, eta oso polita da bapatean. Psikologia ikasi zenuen, baina musikan bizi zara. Musika izango ez balitz, non ikusiko genuke Maialen Gurbindo? Igual aurrekin lan egiten, eske uste nuen ez zitzaidala gustatzen, baina gero ikusi nuen baietz. Eta psikologia ere pilo bat gustatzen zait, igual konsulta batean, bai ikusiko nuken ere burua ez dakit, batzutan nagoen ere psikologarekin eta erraten diot, ai ama, zezaia, baina aldi berean gustatuko litzaidake. Orduan igual hori, edo txakurrekin. Txakurra zuretzako oso garrantzitsua da eta bideoklipean ere agertzen da, ezta? Bai, eske gainera gustatzen zaio, hasten gara hor kamerekin, ematen dizkiot premioak ez dakize, beti gustatzen zaio saltza hori eta sartzen da erditik, normalean da, en plan, ni jarriko naiz hemen, eramango dut txakurra eta ateratzen baldin bada ongi eta ez baldin bada ateratzen ere. Triunfitasen ere, beti eramaten dut, ez zaidalako gustatzen bakarrik etxean gelditzea, eta jartzen diot hemen bere ohea, eta ez zaio ikusten. Baina bapatean bera altxatzen da, jartzen du buruan, gonbidatu baren gainean, ez dakize, ez un salsero. Eta euskaraz solasten ari gara orain, ausartuko zinateke euskarako abesti bat abesten edo sortzen, telebistan ikusi zaitu, ilargi abestiarekin? Bai, ematen dit, respetu pila bat, ze nik gazteleraz bizi naiz oraintxe. Orduan, gustatuko litzaidake norbaitekin elkartzea, gustatuko litzaidake pertsona hori Olaia Intziarte izatea.
eta berarekin abesti bat egitea. Eta etorkizunari begira proiekturik buruan, hau zabalik utziko gaituzu edo? Ez dakit zer egingo dudan, me sorprendo a mi. Musika eta taldearekin beti abesti hobeak egiten, saiatzen, harmonia eta piano gehiago ikasten, eta ateratzen dena, ez dakit. Gertutik jarraituko zaitugu, Maialen, mila esker hurrengora arte. Esker mila zuei zuen denboragatik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.